Epa, nire izena Markel Bergara da, Elgoibarkoa naiz, 35 urte ditut, eta, bueno, ondala 2 urte arte futbolista izan naiz, suerte asko eukidet, eta nire ibilbide gehiena Realian pasabet, 9 urte egon nintzen Realian lehenengo ekipuan, Eibarren ere urte bat jolastu nuan, eta azkenengo 4 urtea Getafen jolastu nituen Madrilen, lehenengo mailan azkenengo 10 urteak, eta giz esan oso pozinan inditen ibilbideakin, eta ontsa bizitza berrixa amoldatu. Nahi zuen galdera guztixekin. Venga, Lai. Umetan pilotan ere oso ondo moldatzen omen zinen. Kirolekrako doaiak umetatik izan dituzu? Bai, uste du baiet, ez? Egisa da txikitan, batez ere etxian asko ikusi nabalako, nire ama asko itiarra izan da, pelota asko jolazten da, eta pelotan, nik uste nire txikitako oroitasuna ondixena pelota jokatzen diala, baina alduzan momentu bat, pelotan nahiko ondo jolazten duan, baina futbolian hasi nintzen, futbola gehiago eta gehiago gustatzen zitzaian, da 12 urterekin ja deitzu ziagan Realak, eta ja 12 urtetatik Realera junditzen, eta hortia nahi gabe pelota lagan behar izan dagoen, futbolian oso ondo jusitzei izkian gauzak, eta pelota alde batera lagan dagoen, baina bai uste, txikitatik kirola ondo eman zitzera. Venga, Pedro. Txikitan nahi zen futbolaria izan? Hori askotan indiaben galdera bada, ez nintzen inoiz izan txikita nola futbolakin amesten duan ume horietakoa. Ni jokatzen duan futbolean asko divertitzen duan, errekreuetan, plazan asko jolasten duan, baina inoiz ez duan pentsatzen futbolista izateko ametzu horretan. Egisa da heltzen dela momentu batean, Realian zaudela, edade bat akazu, eta ja ikusten duzu helburu bezala, baina inoiz ez da izan nire txikitako ametzu. Txikitan futbolaz gain beste kirol bat gustatzen zaizun? Bai, niri txikitatik pelota asko gustatu izan zaitz, eta asko jolastu izan dut. Heldu da, 14 urtetatik aurrera ja pelota alde batera laganaban, zaila futbola zentrau bihar izan nintzen, Realian azten zera momentuan gauzak oso serixo jartzen dira. Baina pelota izan da nire bigarren pasiua, eta hondikan ikuste dut asko pelota. Vale, Carlos, irakurri también. Txikitan zer jokalari miresten zenuen eta gaur egun? Txikitan ere ni txikitatik Realekua izan naiz, da Realian beti fijau izan naiz Juan Gómez, zuek ez tezu ezagutuko jaio gabe zinaten, baina zan jokalari bat, da gainera suertez ere ni postu berdina jokatzera heldu nintzen Realian, eta zan jokalari oso langile bat, eta nik uste txikitatik mirestu nuan jokalari bat izan zela, argentino bat. Maite, mesedez? Nola kudeatu edo uztartu dituzu futbola eta ikasketak? Laguntza asko eukidet, ez? Kasu honetan dira irakaslea izan da, gero zuzendarixare izan da hemen Elgoibarko Mekanika Institutuan. Eta, egia esan nahiko ikasle ona izan da beti, eta batxiller arte gauzak nahiko ondo eraman nitsuan bisa kontabilizatzen. Baina gisa dena da, heltzen dela punto bat, 17 urtekin ja entrenamentua goizetan hasten zera entrenatzen, ja entrenamentua klasietara ezin zera jun, laguntza behar dezu prozesu guzti horretan, gainera hasten nintzen Espainiako selekzioekin torneo asko jokatzen urtean ziar, klase asko galtzen, eta ez da erretza bisa kompatibilizatze momentu hori. 16 urte arte nik uste nahiko erretza dela, baina 16 urteetatik aurrera zailtasuna daude, baina nik aurrera ateratzea lortu nuan, nik oso garbinakan ikasketa lehenengo gauza ziala, eta, gero suerte eukide, foresti izan izela ez, baina, ikasketak ez ditut inoiz alde batera lagaz. Umeren bat duzu? Zer? Umeren bat duzu? Bai, bi alaba ditut, 5 urtekoa eta 2 urtetakoa, eta Helene eta nere, eta, oin fase horretan disfrutatzen nau, lan asko maten dute, baina politxa, oso politxa. Futbola laga zenuenean zertan inbertitu zenuen zure dirua? Dirua? Ni beti gustatu izan zait inbertsio mundua, eta futbolian jokatzen nagoela ere, suertez badakizue
edozen lanetan baino gehiago irabazten dela, da orduan, dirua betianik inbertitzea gustatu izan zait, eta egisa da azken aldian, futbola ganoetik, buru belarri nao konstruzio munduan eta promozio munduan, eta hortan dabil buru belarri. Musika edo musikari gogoko bat? Azken aldixan, izaro gustatzen zait asko, uste euskalduna dela, oso ona iruditzen zait, eta egisa esan gainean laguna da, así que onena espero diot. Daniela, etorri honetzago nahi badozu. Zeba, Zein estilotako futbola gustatzen zaizu zuri? Niri entrenadori izango banitzen, zuek ulertzeko, Bartzelonak itxenduan estiloko jokua iruditzen zait, oso zaila iruditzen zait, jokalari esan honekin itxia oso zaila iruditzen zait. Nik uste zerbait defensiboa izango nitzala, ni ekipuekiko, baina mezkla bat. Ofensiboa eta defensiboa, ez nintzen oso ofensiboa izango, eta batez ere zaitena bate gustatzen, gaur egungo futbolakin kontra dago, baina atzetikan arriskutsu izatea baloi ateratzeko, nire iritziz behintzat, galtzeko askoz gehiago dakazu irabazteko, baina hori ja pertsonal. bai, Anaz? Lehenengo mailan debutatu zenuenean bete zenuen zure ametsa? Nik uste nire ametsa Realakin debutatu nian izan zala, eta izan zan Kopa del Reileko partido baten, eta hori uste izan zala nire ametsa, azkenean ni 12 urtetatikan, nakoratzen naiz, lautereta hartetzen nintzen ikastolatikan, 5 hartzen nuen autobusa, eta gutxi gora bera 10 aldian hartzen nintzen etxera. Orduan nire 12 urtetatikan 20 urtera arte arratzalde guztiak egon naiz Donostien, hori izan da nire bizitza, eta azkenean hainbeste lan indagero helburu hori lortu ahal izatea oso politxe izan zen, eta uste egun hori izan zen. Aita? Gustoko duzu futbol zelai bat? Nik Realian jokatzen duanean Anoeta zan gure futbol zelaia, esan oso futbol zelai politxa izan, baina oso hotza zan, gradak oso urruti izan, eta gaur egungo Anoeta iruditzen zait asko irabazi duela, eta gaur egungo Anoeta benetan gustatzen zait. Baina nire ustez gehien gustatzen, gehien impactau dian kanpo futbola, igual izan lekedala, igual izan zen Old Trafford iruditzen zait, ez kanpo futbola beragatik, bera baino politxauak badaude, adibidez Bernabeu da impresionantia, baina nik uste izan zen partiduagatik, izan zen arerizioagatik, Old Trafford dakat buruan markauta. Aitana? Baina gaur egun Miresten duzu jokalari. Gaur egun miresteten jokalari bat, nik uste nik aurkari eukieten jokalari honen askogatik Messi izan dela. Oin ez da bere momentu honenian, dana bezala edadi aurrera dihua, imaginau berak ni baino urte bat bakarrik gutxio daka eta hondikan zen niveletan dagoen, baina askogatik izan da nik aurkari bezala eukieten jokalari honena, nik uste dudarik ez da hola, sentido horretan. Aitana, egin beste galdera bat, mesedez? Aldageran giroa egokia izateko zer egiten zenuten? Hori dana bezala da, azkenian giruak beti dugu oso ona, egon naizen klub guztietan, baina, imagina horrek edo zuen bezala, emaitzak ez dira nian onak, tentzioak sortzen dira, partioak galduta gero, bestuarixuak ez dira, normalian pare gutxi egoten da, eta tentzio asko, baina oso importantia da, egunerokotasun horretan laguntasun ambiente bat sortzia, bestela momentu tentzioetan arazo asko sortzen dira. Nei? Kultura laga zenuenean zertan inbertitu Urrengoa? Norka olkatu zintuen futbolera jolazera? Nik uste inertzia izan zela. Nire etxian gehiago tendentzia pelotara jolastera izan zen,
egisa da nire aitxaka kasu honetan futbola asko gustatzen zitzaioela eta nire amari pelote igual gehiago, baina futbolien azkenian gaur egun hain kulturan, hainbeste dauz hartuta, ni beti jaio izan naiz baloi batekin, plazan, errekreuan, eta nahi gabe izan zara uste. Naia? Mintzetan hasi zinen futbolean, Elgoibarren zein oroitzapen dituzu? Egisa da oso oroitzapen gutxi ditutela mintxetan, ni jolastu nuan Benjaminetan partido gutxi batzuk Elgoibarren, baina eskia Alebinetan ja realera junitzen. Oso goizo junitzen realera, eta Alebinetatik ja realien egon naiz. Egon nintzen partido gutxi horiek, oroitzapen oso ona, Lagun Artian, Elgoibarren, ondoko Herrixen kontra jokatzen oso politxe izan zen, baina egisa da partido oso gutxi jolastu ditutela Elgoibarren. Jon? Futbolari profesional izateko aukera zenuela? Bueno, nik uste de 15-16 urtekin, ja hor hasi nintzen, ja aurrera pausoak ematen, ez? Kategoria zigotzen hasi nintzen, Espainiako selekzioekin Eurokopak eta Mundiala jokatzen hasi nintzen, eta bueno, hor ikusi nuen, esperantza hori igual errealidade bihurtzeko aukera okiko nuela, ez? Eta hor ja zerixo bezala jarri zen gauzia. Zein postutan jokatzen zenuen lehen mailako jokalari zinenean? Erdikanpoan, beti jolastu erdikanpoan, beti izan naiz erdikanpoko defensibua, eta txikitatik hor jolastu dut eta hor bukatu dut. Barretzen dugu beste ronda bat egiten? Venga. Alex, horrengo galdera. Zer ekipotan jokatu zenuen eta zein urtetan egin zenuen debuta? Ni hasi nintzen esan dizuten bezala Realian 12 urtekin, eta 18 urtekin Eibarrera jo nintzen, 2. mailara. Eibartik Las Palmasera jo nintzen beste urte bete, Realetik zeditxu da beti. Eta 21 urtekin ja Realera bueltatu nintzen. Realian egon nintzen 9 urte, eta azkenengo 4 temporadak egon nintzen Getafen, Madriden. Futbola utzi zenuenean, zein taldetan jokatu zenuen, eta zein postutan zegoen talde hori liga profesionalean? Esan dizute mesela azkenengo nire 4 urteak Getafen jolastu nuen, Getafe lehengo mailan dau, ondikan lehengo mailan jarraitzen du, eta urte hona etokatu zitzaizkigun, Europan sartu ginean eta urte politxak egin genitxun nahi. Alai? Golen bat sartu duzu zure futbol ibilbidean, eta koparik irabazi duzu? Golak sartu ditut, gutxi sartu ditut, zeba ez nintzen oso golea hori, eta gainera, nire postua ere ez da golak sartzekua, baina, sartu izan ditut, eta koparik ez. Kopa irabazi duen eta junda gero. Anas? Zein taldeetan debutatu zenuen lehengo aldiz eta zeinetan erretiratu zinen? Esan dizuten bezala, azkenian hasi profesional mailan, profesionala nire ditzen diot, oso pertsona da, baina, kasu honetan nire sensazio profesional maila izan zen 2. maila, eta 2. maila Eibarren hasi nintzen, eta bukatu Getafen. Maite? Egon zaren talde bakoitzean denboraldi egon ziren? Nola? Egon zaren talde bakoitzean zenbat denboraldi egon ziren? Maria. Bien. Eibarren bat, Las Palmas bezindarion bat, Realean 9 eta Getafen 4. Zer lezioetan dituzu zure futbol profesional ibilbidean, belauna apurtu zenuela irakurri genuen, zein taldetan zeuden orduan, zenbat denborako izan zen lezioa? Nik euki ditut mordua lesio, baina mordua. Ni ditut mordua hiltze, gorputzean ziar, apurtu naiz danetik, apurtu ditut zur guztiak, hankako zur guztiak, txorkatiak, tibia, belaunak, zudurra, zorbala. Egiz esan, euki ditut egon lekedian lesio guztiak, muskularki ere asko apurtu naiz. Gure futbolan parte da, gaur egun daskat
igual 6 gorputzen zian. Baina, bueno, futbolan parte da, oin bizitza normalerako ez dia minik ematen, eta futbolan parte da. Lea? Zein izan ziren zure momentu honenak eta txarrenak? Txarrenak asko batik lesioak, azkenean futbolan parte da, baina futbolan parte txarrena da. Zera impotentzia asko sortzen dugu. Eta honenak, nik uste, Realakin Championsen sartu ginen urteak, ez? Azkenean horri izan zen nire epoka honena, ez? Amaia? Ez dut ikusten. Kirolak transmititzen dituen baloreak, zuri zein balore transmititu dizkizu futboleak? Azkenean gu futbolista beranean ez gera guztiz kostiente batez ere umietan sortzen dugun influentzian, ez? Azkenean beti gun uste saiatu izan gerala imagen ona ematen, aholku ona izaten. Eta ni oso orgulloso naur Realak eman dian hezkuntzakin, ez? Azkenean ni 12 urtetatik egon naiz, eta nik uste ikastolan eskolan asko ikasi etela, baina bai familian, bai eskolan, eta gero Realak berak ere asko erakutsi dira. Nola konportatu, laguntasuna. Nori irudikatzen duzu zure burua futbolari izan ez bazina? Nik uste dut empresariales ikasiko nagoela, ekonomikaz beti gustau izan zait. Egisa da ni magisteritza hasi nintzala ikasten eta karrera erdi atera nuan, baina, bueno, gero futbolian zerixo hasi nintzen nian lagain behar izan nuan, baina nik uste futbolista ez nintzen izango, ekonomikaz o empresariales ikasiko nuan, eta ez dakit nore eramango zidan bizitza, baina, bueno, espero gustako zitzaren inbertsio munduan kilorela eramaten ez. Magisteritza da maisu izateko, badakizu ez da? Bai. Maisu ona dela pentsatzen duzue, o izango litzatekela? Lehen hezkuntza zinintzen ikasten. Lehenengo urtia zan zen hauan eta atera nagoan. Da bigarren urtia ja Kanariesetara joan behar izan nintzen, eta bueno, hor urte erdiatan aban urruti da juten, internetetik amentagoa. Baina gisa da, bueno, bizitzak azkenean ematen dizu era batera afrontatzen, eta bueno, lagain behar izan duan. Eta bueno, nire bizitzan parte da. Jon? Zertan aldatu da futbola hasi zinenetik gaur arte? Nik uste asko ari dala mejoratzen, ez? Gaina ontxe atera eta entrenadorian titulazioa eta gona naiz praktikak itzen zubietan. Eta kasu honetan nik uste oso lan ona diala egiten umiekin. Ez dela kasualidadia ateratzen ari dian jokalari onak eta inbeste onak. Eta orgulloseko egoteko moduan gaudela Realak itxen nahi dan lanakin hemen Gipuzkoan. Gero, gorengo mailara elgoibar gutxi iritsi dira. Zure iritziz zer behar du futbolir batek lehengo mailan bedutatzeko? Bai, nik izan ez privilegioa, ni heldu naiz, futboletaz bizi izan naiz azkenengo 15 urteak eta hola sentitzen naiz. Ni badakit ze zailtasun dazkan ume batek futbolista bilakatzeko. Zeuki behar duan, nik uste berez naturak eman behar dizkioela kondizio batzuk, eta gero kondizio horiek eukita, bide hortan euki behar duzu suerte asko, eta batez ere oso buru gorra izan behar zera helburu hori lortu alizateko. Nik uste kondizio asko sortu behar diala ume batek nire bizitza euki alizateko. Baina horregatik sentitzen nahi oso privilegio bat. Jean Carlos? Askotan entzun dugu emakumeen eta gizonezkoen soldata oso ezberdin dela. Zer iritzi duzu gizonezkoen soldata bikotza eta hirukoitza izateari buruz? Bueno, ni uste tema oso delikagoa dela, ez? Gaur egun bultzada handixa ematen nahi zaio neskeen futbolari, ni gainera bi alaba ditut eta gaur egun
ilusio asko egingo zian nire alabak futbolean jokatzia. Eta dagoen soldata desberdintasunak, bueno, nik uste kulturalki futbolea oinarte batez ere azkenengo urtea arte, mutileri asoziau zaie, eta orduan mutilak ikusle asko ditue, ikusle horrek dirua sortzen dut, horren arabera irabazten dugu gut dirua, ez? Eta azkenean askotan futbolisten soldata da mugitzen dezu masa sozialaren araberakoa, eta kasu honetan neskak ez deben ez mobitu, hor dago salto hori, ez? Espero behintzat biharko egunean aldatzen jutia tendentzia hori, ez? Aitana? Nola indartuko zenuke emakume futbola? Pentsatzen pauso asko ematen nahi diala, asko bizibizatzen nahi dela nesken futbola, gero eta percepzio gehiago dakat, gero eta neska gehiago daudela futbolista izan nahi dutenak, gero eta neska gehiago daudela erreferente bezala, eta denporakin audientzia gehiago jungo dala eukitzen da. Audientzia horrek sostenitzen badu soldata hobiak eukitzera, hori da bidea. Bizibilizatzia eta kulturalki ikustia, futbola ez dela mutilen deporte bat, baizik eta bixen deporte bat, eta niri pertsonalki oso politxilitzen bat. Nola ikusten duzu indarkeria futbolean, kirol profesionalak exigitzen duen entrenamendu gogorrak zer eragin dizu gorputzean? Beti izaten da, kirola ona dela osasunantzat, ez? Baina kirola ez kirol profesionala. Kirol profesionala ez da ona osasunantzat, ni naiz ejemplo klarua ez dela ona osasunantzat, azkenean hainbeste lesio eukitzia ez da gorputza entzat ona. Biharko egunean oin minik ez dakat, baina bueno, saltasun asko ikuiko ditut kojo ez egoteko, baina kirola ona dela, klaro da, baina profesionalera azkenean exigentzia asko da, presio asko dago, eta azkenean horrek eramaten du gorputza limitera eramatia, eta ez dut uste hori osasun garrisa da. Nola ikusten duzu indarkeria futbolean? Violentzia azkenean, gauza da violentzia generalian, da beste bada gogortasun puntu hori kirolaren barruan. Ni pertsonalki nahiko gogorra nintzen kanpo futbol batean, baina beti reglamentuen barruan eta kodigo etikoen barruan. Uste kontaktuzko deporte badala eta nahiko nuan segitzia izaten, hori da bere xarma, baina beti balore etikoa mantentzen, jakinda aurrean dakasuna lagun bat, ero lankide badala, ez? Asier? Kirole emaitza handia izateko, kirolari batzuk erabiltzen dituzte debekatu drogak buruz zer iritzi duzu? Guztiz kontra nago, ez? Egisa da, gure kirolar, futbola kasu honetan, ez dagoela tendentzia asko mundu ontara. Azkenean oso kirol kolektiboa da, zu fizikoki ondo egon arren, teknika baten arabera funtzionatzen dezu, ez dela beste deporte batzutan bezala, dana fizikoa da. Eta kasu honetan guztiz kontra nago, eta horren kontra gogor jolastu behar dugu. Baina kasu honetan futbola egon zen urte beltz batzuk, baina ez da egon azkenengo urteetan eta ez dago futbolian. Ez daka sentido gehiageriz, azkenean zu fizikoki oso ondo egon lekezea, korrika itxen oso ona izan, baina baloiakin ez baldin bazera bila, ez dakazu zeinik. Reala, beti reala bihotzean. Urte zaupa reala, beti reala ahotzetan.